dagoenetik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birgiti. Tubacexeko zuzendaritza eta enpresa batzordea aurre akordio batetik gero eta gertuago daude. Enpresa batzordeak bidalitako azken proposamena onartu du Tubacexeko zuzendaritzak, baina oraindik bi aldeen sinadura falta da. Gaur arratsaldeko 4etan bilduko dira berriro ere, Eusko Jaurlaritzak deituta Gasteizen akordioa sinatuko balitz, 231 egunen ondotik berehala geratuko litzateke bertan bera greba mugagabea. Ixon Erretez Lab sindikatuko ordezkaria izan zen Bart Gakoak saioan eta Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapen sailburuak ere balizko akordioaren balorazioa egin du. Retez eta Tapia urrenez urren. Ez genuela uste onaino ere iritsiko gintezkenik eta hemen gaude eta orain langileak indartsu daude. Bat edo aurre akordio bat planteatzen baldin bada, esan behar da, enpresa ez dela bere nahiarekin, ez duela bere nahia bete, ez? Azkenean kaleratuak nahi zituen eta jende konkretu bat kaleratu nahi zuen eta hori bertan bera geratuko litzateke. Guretzat, labentzat ez da nahikoa, badaude beste alderdi batzuk zehaztu beharko liratezkenak, baina bueno. Azken hilabete hauetan akordioa beharrezkoa zela langile eta enpresaren artean. Hori aurrera emateko nik uste borondatea bazegoela bi aldeetatikan, inork ez du nahi ez enpresak ez langilek 7 hilabeteko geldiune bat, eta beraz akordio hori lortzeko hasiera hau nik uste garrantzitsua dela eta oso era positiboan hartzen dugula. Gainera, kontutan izan behar dugu, etorkizuneko industria bat bilatzen baldin badugu, lehiakorra izango dela, beharrezkoa dela pertsonetan zentratzea, eta pertsonak dira langileak bai, baina baita ere enpresako jabeak, enpresako zuzendaritza guztien artean lortu behar da eredu berri bat, forma berri batzuk hori aurrera eramateko, implikazio bat eta lan bat. Nik uste eta aurre akordio hau horren alde dijoala eta garrantzitsua izango dela, etorkizunean ahalik eta azkarren enpresa hori berriro lanean jartzeko. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Iraiak 30 ditu gaur, osteguna da, eta aurreratu dugunez egun erabakigarria izan daiteke gaur, Tubacexeko lan gatazkaren korapiloa askatzeko. Aialade Urreta lankideak emango ditu orain arteko gakoak. Tubacexeko lan gatazkak egun erabakigarria du gaurkoa. Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailak, zuzendaritzak eta langile batzordeak bilera izango baitute arratsaldean. Pasaden astean langile batzordeak ez zuen onartu lakuak egindako eskaintza. Beharginen esanetan enpresak borondatezko kaleratzeen inguruko baldintzetako bat aldatu zuelako. Izan ere sindikatuek azaldu zutenez, 22 langileek egoerak behartuta onartu zuten kaleratzea. Hala, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak erregulazio espedienteko kaleratzeak indargabetu zituenean, borondatezko kaleratzeak behartuak bihurtu ziren. Horrela, langile batzordeak Jaurlaritzari jakinarazi zion 22 langile horietatik enpresatik ateratzeko zenbat langile zeuden prest eta zenbat ez. Badirudi enpresak borondatezko kaleratzen tratamendua aldatu duela eta atzo Gasteizko gobernuko iturriek aurre akordioaren iragarpena egin zuten. Hala ere beharginek ohartarazi zuten akordioa sinatu eta adostu gabe dagoela. Gaur ikusi beharko da borondate onerako asmo hori benetakoa den, baina batzarraren emaitza edozein izan dare langileek afiliatuen bileretan berretsi beharko lukete akordioa. Azken orduko aldaketak egon ezean litekena da grebari amaiera jarriko dion akordioa sinatzea.
Akordio horrekin 29 langileek bermatuta izango dute 2024 arte arteko lana eta arrazoizko epeak betetzen badira, asmoa da astelenean lantegietan sartzea. Horrez gain 3 urterako lan hitzarmen berria sinatuko dute eta baldintzak gogortu egingo dira. Besteak beste KPIren araberako soldata igoerak izoztu egingo dira eta langileek urtean beste 40 ordu egin beharko dute lan. Bitartean eta momentuz konponbiderik ez duena elektrizitatearen afera da. Iberdrolak gaur jakinarazi du bezero handiei tarifak igoko dizkiela. Iraila historiako hilerik garestiena izan da, argindarraren salneurriak 8 errekor hautsi ditu. Testu inguru honetan, bezero handiekin duten kontratuak berriz ere negoziatu edo bertan bera utzi beharko direla adierazi du Iberdrolak. Tarifak igo nahi baitie enpresak. Gainera, Iberdrolak eten egingo ditu energia berriztagarrien inbertsioak. Espainiako gobernuak hartutako neurrien aurrean hartutako erabakia da. Elektrikek argudiatzen dute, gobernuari bezeroak ordaindutakoa baino kopuru handiagoa itzuli beharko dutela, alegia dirua galduko dutela. Bestalde, Gipuzkoan elaren salaketa baten arira egindako ikuskapen batek azaleratu du Donostiako txara bat zaharretzeak ez dituela langileen ratioak betetzen. Ikusi dute bertan dauden 100 egoiliarretik gorakoen artean, 16 14 ordu segidan eman dituztela ohean. Goizez edo arratsaldez, erizainik ez dagoela ere azaleratu da. Ela sindikatuak salatu du egoera estrukturala dela eta Gipuzkoako zentro gehienetan erizainak falta direla. Erantzule nagusitzat Gipuzkoako Aldundia jo du sindikatuak, diruz laguntzen dituelako sektoreko enpresa pribatu guztiak eta ratioak berak zehazten dituelako. Gainera, gaur lan istripu hilgarria Ondarroan, 40 urteko arrantzale bat hilda, lan istripu batean, Itzaz Zabalean antza denez, polea handi baten kolpe hartu du sabelean. Laben arabera, kasu hauetarako ezarria dagoen protokoloak porrot egin du. 58 dira dagoeneko 2021 honetan Euskal Herrian lanean hil diren pertsonak. Eta testu inguru honetan, Garbine Aranburu, LAB sindikatuko idazkari nagusiak berriro ere berretzi egin du greba orokorrerako deialdiaren beharra. Presio sindikal eta soziala areagotzeko momentua da. Greba eta mobilizazio ziklo berri bat sukaldatzen ari gara. Pilatzen ari zaizkego borrokarako arrazoiak. Euskal Herrian posible egin dezagun. Orain da garaia Euskal Herrian Madrilen posible egin ezin ez dena borrokatzeko eta posible egiteko. Eta Euskal presoei dagokionez, Espainiako espetxe erakundeak iragarri du beste 9 euskal preso ekarriko dituztela Euskal Herrira, 2 Martutenera, Donostera, 3 Basaurira, 2 Zabaiara eta beste 2 Iruñera. 2 euskal presori gainera 3. gradua emango diete. Horiek dira Jesus Mari Gomez Ezkerro, Bilabonatik Iruñera igaroko dena, eta Jon Crespo Elduesotik Basaurira ekarriko dutena. Gomez Ezkerro eta Crespo dira baldintzapeko askatasuna legokiekeen 100 euskal presoetako 2. Eta bitartean urriaren 2 arte presoen eskubidearen aldeko martxari ekin diozarek Nafarroan Lesakatik Berriozarrera da martxa. Mikel Mundiaino zareko kideak nabarmendu du pixkanaka, baina aurrera pausoak ematen ari direla. Esaten ari gara momentuaren garrantzia, azpimarratzen ari gara momentuaren garrantzia, ematen ari direla urratsak, nahikoak ez oraindik guretzako, baina pixkanaka eta ibilian bagoazela urratsak emanez. Gaur jaso dugu, hain justu, beste 9 euskal preso Euskal Herriratuko dituztela, tartean Lesakakoa den Igor Portu. Bueno, bagoaz, zama arintzen ari da. Salbuespena indargabetuz eta legea aplikatuz euskal presoen etxeratzeko bidea gauzatu egin behar dela. Presoak etxeratzeko prozesuari bultzada ematea dela, nolabait ere gaur hasi eta larunbat arte, kilometroz kilometro, herriz herri, eskualdez eskualde egingo duguna. Azken batean, ulertzen dugulako prozesu hori, etxeratze prozesu hori, ezinbesteko ekarpena dela bizikidetza demokratiko
demokratikoaren esparru bat sendotzeko. Eta hortaz, horri esker, indarkeriak eta sufrimenduak markatutako ziklo historiko luze bat atzean uzteko. Hain zuzen, bihartik aurrera Eusko Jaurlaritzak bere gain hartuko du Zabaiako, Martuteneko eta Basauriko espetxeen kudeaketa eta eskumen esklusiboa izango du Euskal Autonomia Erkidegoko espetxeen antolakuntza erregimen zein funtzionamenduari dagokionez. Agus Hernan, Foro Sozialeko bozeramaileak aldaketarako tartea espero du, Gakoak zaioan azaldu duenez. Politika arrunt bat aplikatzea gaur egun EPPkak osatzen duten presoi. Hala ere, argi da oraindik bere garaiko excepzionalitatearen politika martxan dagoela. Oraindik preso gehienak Euskal Herriko kartzel periferikoetan dauden bere kondena kumplitzen. Oraindik ez dago politika arrunt bat graduen evoluzioa dela eta badira beste elementu batzuk oraindik ez dira normaltasunez aplikatzen. Gaur egun, jada 70 piko euskal preso daude Euskal Herriko kartzeletan, eta zentzu horretan espero dugu ostiraletik aurrera politika arrunt bat martxan jartzea, eta hori da gaur egungo kontestu politikoa, aieteren 10 urte pasa ondoren gizarteak eskatzen duena, eta egoera zentzuzko planteamendu eskatzen duena, ez? Ildo honetan, Beatriz Artolazabal, Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak adierazi du oraindik ere denbora beharko dela espetxe eredu berri bat ezartzeko. Horixe nahi dugu Euskadin espetxe eredua abian jartzeko. Adostasun politiko zabalarekin lan egiten saiatuko gara. Badakigu, erronka berri horretan ere, denbora beharko dugula geure eredua sendotzeko. Eredu hori Euskal kartzeletan egindako lanaren onarpenetik abiatuko da. Eusko Legebiltzarrak onartutako oinarrietatik lan egingo dugu eta konpetentzia hori kudeatzeko, hobetzeko, margina eta konpromisoa baditugula jakinda egingo dugu lan. Eta kulturak dakarrenari begira jarriko gara jarraian, hain zuzen antzerkia ardatz. Arte drama arte eszenikoen plataformak aurkeztutako edo estreinatutako Amua antzezlanari buruz hitz egiteko badugu pantailaren beste aldean Simun Fus antzezlanaren zuzendaria eta baita ere aktoretako bat. Eguerdion, ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko. Zer aurkituko dugu Amua antzezlanean? Amua antzezlan gauza asko aurkitzareko dugu, espero dut bakoitzak aurkituko duela bere burua lehenik eta behin. Maitasunaz mintzatzelen antzezlan bat da. Maitasunak dakoren alderik eta kultsurik zirigarriena, politikoena, sentimentalena eta humore kultsuz nabaitekin ere esatzen dut. Maitasun politikoaz esan duzu, hitz egiten duela antzezlanak. Horretarako beharra, hausnarketa horretarako beharra ikusi duzue? Hori atxiki nuen zera pandemia denboran, eta pandemian denboran bere ziuri bat bateatzea bilakatu zen, ikastu garen alde batean eta bestean garen aldeetan arazoak izaten ari gara konexioarekin, Simun Fus, barkatu idazue. Zaiatuko gara berriro ere zurekin konektatzen, izan ere ez da oso ondo entzuten, jarraituko dugu eta saiatuko gara zurekin berriro ere bat egiten, izan ere arazoak izan ditugu, baina bitartean bi antzezlan baita ere egongo dira ikusgai, kulturre lehioa gunean urrian zehar eta baita ere dantza ikuskizun bat ere. Musika, antzerkiak eta dantzak beteko dute urriko programazioa kultur lehioa gunean. Ostiral honetan bertan Kalakan taldeak bere azken diskoa aurkeztuko du, kulturguneko auditoriumean. Iparraldeko hirukoteak Artizar diskoan bildutako zein bere ibilbide oparoko kantuak eskainiko dizkie leihoaztarrei. Antzerkiak ere esan bezala lekua izango du hilabete honetan kultur lehioan.
Estampida Producciones Madrilgo konpainiak La Señorita Doña Margarita lana ekarriko du urriaren 15ean. Eta urriaren 17ean, Jarleku Antzerkia Euskal konpainiaren txanda izango da, etxerik txikiena lana aurkeztuko duena. Azkenik, urriaren 22ean emango du Larruan proiektuak bere azken dantza ikuskizuna, Ojo de Boi, Euskal Herriko hiri probetan oinarri hartuta sortutako koreografia. Emanaldien ordutegiak eta informazio gehigarria kulturleioa.com atarian dago eskura, eta sarrerak aurrez erosteko aukera ere. Eta antzerkitik zinemara egingo dugu salto. Mike Flanagan beldurrezko film eta telesaien sortzaile eta zuzendari ezaguna sakonean ezagutuko baitugu gaurkoan. Horretarako pantaiaren bestaldean dugu Gaizka Izagirre, Gaztezulu aldizkariko zuzendaria. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Nor da Mike Flanagan? Nondik atera da, zer da egiten duena, zergaitik bilakatu da hain ezaguna? Bueno, ezagun egin da. Ez dugu entzuten Gaizka, ez dakit zer pasatu den, arazoak izaten ari Orain? Orain bai, barkatu. Bai. Esaten ari nintzen, azken aldian ezagun egin den zine zuzendaria dela, batipat, nik uste lortu duelako publiko orokorrari helaraztea beldurrezko generoa, alegia lortu duena da, kasu honetan Netflixen bitartez, beldurra publiko orokorrari iristea, baina gainera nire ustez era oso potentean eta gainera teknika zinematografikoak eskaintzen dituen erraminta iaia guztiak zukutuz, ez? Egia da, betidanik aritu dela beldurra sortzen, zuzendari hau, bere hasierako pelikulak aztertuz gero ere konturatuko gara, beti duela beldurra muin horretan, baina batipat Netflixen esainatu zuen telesail bati esker lortu zuen, nolabaiteko nazioarteko oihartzun hori, orain dela 3 urte sortu zuen telesail bati esker, eta horregatik egin da ezagun azken aldian, ez? Eta, bereziki, tartean, beste telesail eta pelikula batzuk estrenatu dituen arren, orain dela astebete baino gutxiago, beste estrenatu duen bere azken telesailarekin sekulako arrakasta lortzen ari delako, bai ikusle, bai kritikarien artean. Bai, astebete besterik ez du estreinaldi horrek, esan duzu, Mike Flanaganek baduela ibilbide luzea, 10 urte baino gehiago daramatza film eta telesail, beldurrezko film eta telesailak sortzen, baina azken telesail honek ere sekulako arrakasta izaten ari du eta egun gutxi daramatza bakarrik plataforman. Bai, hori da. Telesailaren izenburua Main Night Mass da, edo, euskaraz gauerdiko meza deiturikoa, egia da, izenburua ez dela oso erakargarria, baina ezin nahi zuek telesaila merezi duela. Mike Flanagan aipatu dut ezkat, baina iztuko litzeak telesaila aipatu horretik ohar txiki batzu ematea telesailari buruz. Telesailaren historioa kokatzen da irla batean, Crockett Island izeneko irla batean, non 150 biztanle soilik bizi diren, eta kasu honetan irla horretara batean apaiz nahiko karismatiko bat iritsiko da. Horrela esango dut besterik dago, apaiz karismatiko bat dela. Eta tiponik lortuko duena da nolabait irla horren biztanleen fedea edo sinismena edo erlijioarekiko pasioa berpiztea. Orduan, aitzakia hori erabiliz eta telesailaren erdigunean une oro eliza, erlijioa, fedea eta sinismena kokatuz, Mike Flanaganek, kasu honetan, bertako pertsonaien barne, deabru, iraganeko gatazka eta pixkat garun horretatik lortu du drama eta beldurra sortzea. Aurreko proposamenetan beldurra mamuetatik bazetorren, kasu honetan beldurra esango nuke datorrela gehiago pertsonai horien, esan bezala, iraganeko trauma, deabru eta beldur horietatik, ez? Orduan telesaila oso ondo dago, baina exigentzia maila altua eskatzen du ikusle gisa, hori da pixkat ezpatu nahi nuen oharra. Lehen 3 atalak nahiko geldoak dira, oso interesgarriak, baina geldoak izateaz gain elkarrizketa mordoa dago, etin gabe hitz egiten dute. Orduan eskatu nahi diet ikusentzulei pazientzia pixka bat,
benetan, zin da egizue, bukaeran, esfortzu horrek mereziko duelako. Telesaila ez zait iruditzen aurrekoa bezain biribila, baina oso telesail potentea da, eta batez ere proposamena luzatu noski, beldurrezko generoa gustoko dutenentzat, baina oro, nik uste proposamen desberdinak ikusi nahi dutenentzat ere luzatuko nien agonbitu dago. Agonbite hori luzatuta, baita ere jarraituz bideo honetan, komentatzea baita ere ez bestelako telesail edo filmek izan duten arrakastarik handiena bere ibilbidean. Bai, lehen ez eta aipatu, misterioa geroako utzi nahi nuen, baina, Mike Flanagan nazioartera bultzatu zuen proposamena The Haunting of the Hill House izeneko telesaila izan zen, Netflixen sortua orain dela 3 urte. Telesail biribila da, nire ustez, bere obrarik onena zalantza izpirik gabe. Kasu honetan beldur hori, nik uste, muinetara iristen zaizula. Eta hemen ere erabiltzen ditu pertsonaia horien tramak eta ezinegonak. Kasu honetan, beldurrezko etxe sorgindu moduko batean kokatzen dituen bitartean, ez? Oso adierazgarria da eta oso Mike Flanaganek asko erabiltzen du, ingelesez erabiltzen den jump scare izeneko kontzeptu narratibo bat. Jump scare, agian ingelesa ez dugu ezagutu, ez da ezaguna, baina denok bizi dugun zerbait izan da beldurrezko pelikulak ikusterakoan, eta hori da zuzen, pelikulat ikusten ari gara momentuan, eta batean kamera mugitzen da, edo soinu bat entzuten da, susto hori ez, edo iztu hori hartzen duguna, alegia pizkat gure pesautitik salto egiten dugunean, batean, pantailaren erdian elementua sartu delako, edo mamu bat, edo beldurrezko keinu bat, edo zerbait ez. Mike Flanagan oso abila da jump scare hori erabiltzen, eta nik uste telesail horretan ezin hobeto lan duzuela hori guztia, ez? The Haunting of the Hill House izan zen bere obra nagusia, baina, gerora beste ekoizpen batzuk ere egin ditu, besteak beste Dr. Sleep izeneko pelikula adibidez. Egia da interesgarria pelikula bezala, baina, agian bere ibilbidetik kaskarrenetariko esan daitekeena. Dr. Sleep oso obra interesgarria da zuzen, oso ezaguna den El Resplandor pelikulako spin-off moduko bat dela, alegia Danny Torrance, umea, alegia El Resplandor, Kubricken pelikula zen ume hori bizikloan ibiltzen zena, kasu honetan da ume hori baina urte batzuk geroago. Eta Iwan McGregorrek guztien du ume hori, ez? Orduan, telesailak, pelikulak erakusten du, The Shining edo El Resplandoren urte horiek pasa ostean, zer gertatu zaion Danny Torrance, zer egin izan zuen Overlook hotelean gertatu zaion guztia. Orduan, interesgarria da zentzu horretan, eta gomendatzea izut ikustea. Gerora egin zuen ere beste telesail bai Netflixen, Blind Manor izenekoa. Nik uste dut hemen ere, izan zuela berakada txiki bat, nik uste Mike Flanagan abilea da, batez ere bere obrak idazkera pertsonaletik edo nolabait, bere bizipen proiektuetatik sortzen direnean, ez? Eta aitortu zuen, hau izan ditzeke da agian bere proiekturik ez pertsonalena, edo behintzat ez dena nabaritzen egin beste bere zigilua, ez? Orduan, hau ere gomendioa da, Blind Manor gomendioa da, Netflixen ikusgai daukazuena, baina Mike Flanaganen pelikularik edo telesail ikusi ez baldin baduzuen, nik gomendatzen zuen zuzenean, aipatu duten The Haunting of the Hill Houseekin hastea, seguru, hiltzaturik edituko zaztea telesail horrekin, eta gerora, pixkanaka bere obra ezagutza. Gaizka Izagirre, eskerrik asko benetan, gomendio guzti hauek emateagatik badugu plana astebururako, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, plazerra, ondo segi. Eta saiatuko gara, lehentxeago esan bezala, antzerkiaren munduan arte dramak arte eszenikoen plataformak estrenatutako Amoa antzezlanari buruz zertxo bat gehiago jakiten, horretarako Simon Fuchs zuzendari eta aktoretako batekin bat egingo dugu, eguerdion? Eguerdion. Lehentxeago ere konektatu dugu zurekin, baina orain ondo entzuten da. Esaten ari zinen, ez da, maitasun politikoa hausnartzeko antzeslana dela, horren hausnarketarako beharra ikusi duzuela nonbait? Beharra baino gehiago gogoa, nonbaitan ikusten baiten, maitasuna bilakatu zetak ezik oso subversiboa, eta aipatzen baitzen nola jende guzia ezintzen bildu, ezintzen duguarekin, hainbat bikote egon dira zatikatuak guztietatik, eta guk nahi genuen nonbaitan zoriondu
hor zegoen gogoa, irrika, indarra eta alderik simplena elkarrekin bizi ahal izateko, eta aldi beran uste dugu gaur egun ere, hain naturala emaiten duen gauza bat, hain kulturala dagoena, eta hainbat lekutan galdezkatua dena, ea nola oholtzea eramaita genuen. Hortarako sortu dugun historia oso simplea da. Ana, 40 urteko emakume bat, eta gonbidatzen ditu bere maitale hori iratiko oianan asteburu pasa txabola batean. Eta manez, eta biok, anaiak, antzezten duguna, txolage eta aitor deitzen direla, baina dena oso ongi doa, salbu ez dakitela bi direla. Eta horazten dira bai arazoak, eta bai hausnarketak, eta bai hainbat lekutan erronka nola egiten dugu, eta zer egiteko prest gara maitasunaren itenean. Horren inguruan noski komedia bat dugula, baina bada ere pentsa ere bat, zer da gaur egun maitasuna, zer egan nahi dugu horrekin, eta badakigu maitasun mota asko dagoela, bai lagunena, bai desioarena, bai empatiarena, bai familiarena, eta gauza leku guzti horiek jogatzen ditugu, pixkanaka, garagardo, sortu arte hiru kote horretan, zerbait horiek baino handiago dena, deitzen dena utopia, deitzen dena askatasuna, zeren maitasunaz miratzen gentenean, noski, utopiaz eta askatasunaz hitz egin behar da. Eta gaurti gai horiek gure herrian bat ez ere esan. Eta guzti hori, umore kutsuz beterik, ezta? Bai, zeren publikoan dagoen jende guztia oso espezialista da maitasunaz. Ezin genuen gure burua soberatzen hartu, eta gan ez maitasuna hori da, zeren publikoko edonok egan dezake ez nik barakitza den maitasuna. Maitasuna ez da hau. Nik ezagutzen dut eta hau da. Hau da behar genuen umore puntu bat eraman, zeren noski gai minberatxoak eramaite ditugu gai honekin, bozak, lekuak, frustrazioak eta hori denan jokatzeko behar genuen umore puntu bat, eta gure burua zene trufatzeko gaitasun eta gogo bat. Horre bideoan ikusten ari gara Maite Larburu. Maite Larbururen musikak janzten baitu baita ere antzeslana, eta esan beharra dago antzeslan honekin estreinatu dela antzerki egintzan baita ere. Bai, Maite Larburu ezagutzen kontzertu batean, eta Maite Larburu duena da artista izaera ikaragarri bat. Eta izaera horrekin bat egiten genuen, bat hitzekin jolastenako beti bere kantuetan, bere musika zoragarria delako gure ustez, eta bazelako zerbait lehen aldia eta lehen aldi bat beti bada maitasunean antzerkian bezala. Eta horrekin jostatuz, konfiantzan, elkarri eskaini diogun konfiantzan, lortu eta sortu ahal izan dugu, hirukote uste dut sinesgarria behin gehiago hausarta. Eta datozen hilabetetarako agenda beterik duzu, zein hiriburuetan ikusgai izango da antzeslana? Orduan, asteburuntan ikusten duzue Donostin, ostiral larun bat eta igandean, Gazteztenan, eta ondoko astean ikustalko duzue Bilbon, asteak eta astezkenez, atzo bertan Iruñan ginen, iparaldean gira urriak 10, sartzen bazarete asuk.eus edo artedrama.com zera webgunetan aurkituko dituzue emanaldi guztiak. Adi jarraituko dugu adi Simon Fus, eskerrik asko gurean izateagatik eta sorte ona antzeslanetan. Bai, eskerrik asko zuri. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, kulturarekin jarraituz izan ere hemen izango dugu elkarrizketatu, Miren Agur Meabe, idazlea, orain arte. Genezake itzultzea besteak beste zubiak egitea dela, ezberdinen arteko zirkulazio sistema bat osatzea. Euskal Herrian ere itzultzaile ugari ditugu. Eiziek Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreten elkarteak ia 200 bazkide ditu. Eta ziurazki beste hainbeste arituko dira elkartetik kanpo lanean. Itzulpena presente dago gure egunerokoan. Batzuetan, oharkabean gertatzen da buru barruan. Beste batzuetan berriz, berariaz ematen dugu, jatorrizko mezu bat, beste hizkuntza batean. Baina kontuz,
hizkuntza jakite hutsa ez da aski itzulpen txukunak egiteko. Duela gutxi arte ez da existitu itzulpengintzako ikasketa arauturik, eta itzultzaileak autodidaktak ziren. Beren kabuz ikasten zuten itzultza. Baina 20. mendean, itzultzaile profesionalaren figura agertzearekin batera, itzulpengintza ikasketak abian jartzeko premia sortu zen. Itzultzaile profesional horiek nola edo hala trebatu beharra zegoen. Horrela, lehen tailerrak eta ikastaroak antolatzen hasi ziren. Eta duela markada batzuetatik ona, mundu osoko unibertsitateetan egin daitezke itzulpengintzako ikasketak. Euskaldunok, adibidez, itzulpengintza eta interpretazioa izeneko gradu bat egin dezakegu Euskal Herriko Unibertsitatean. Baina, zer ikasten da itzulpengintzako gradu batean? Lehenengo eta behin, hizkuntzak. Ikasgaietako asko, hizkuntzen ezagutzan sakontzeko izaten dira. Baina ez hori bakarrik. Izan ere, itzultzaile izateko ez da nahikoa hizkuntzak jakitea. Hau da, bi hizkuntza ezagutzeak ez zaitu automatikoki itzultzaile egiten. Itzulpengintza ikasketetan, itzultzen jarduteko ikasgai praktiko asko egiten dira. Ikasleek testu asko eta askotarikoak itzultzen dituzte. Testu motaren arabera, arazoi modu batean edo bestean erantzuten ikasteko. Itzulpengintza oso esparru zabala da. Hainbat espezialitate eta arlo barne hartzen ditu. Gunter Grassek esan ohi zuen itzultzea ezerez aldatzeko dena transformatzea dela. Batzuetan, zaila izan daiteke jatorrizkoaren hitzak, erritmoa, ahotsa, itzulpenean irudikatzea. Zeregin zaila izan daiteke batzuetan, nekeza, baina beti da esker onekoa. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan mailan dugu Miren Agurmea idazlea, eguerdion, ongetorria Hamaika Telebistara. Eguerdion, eskerrik asko. Duela gutxi, zuzak argitaratutako Nola gorde errautsa golkoan lanari esker Espainiako poesia zari nazionala irabazi berri duzu, lehenik eta behin zorionak. Eskerrik asko. Lehenaldia da, sari hau irabazten duena euskaraz idatzitako liburu batek. Zer suposatu du hori zuetako? Bueno, poesia modalitatean aurretik egon dira, beste irabazle batzuk. Ez da, bueno, alde batetik posa, zer esanik ez, lan batzuetan zehar egindako lanaren aitortza delako. Beste alde batetik arrotasuna, baina arrotasuna ez maila individualean, baizik eta geure herriari eta gure hizkuntzari, gure kulturari ekardakioken ikusgarritasuna gaitzi baizik. Esperotako saria izan da, nolakoa izan da harrera hori? Bueno, banekien hautagaien artean banintzela, maiatzaren azkenetan jakinarazi zidatelako liburua itzuli beharra zegoela. Orduan, udaren zati handi bat liburua itzultzen eman nuen, itxaropen izpi bat beti izaten da, bai? Baina ondo jakin gabe norekin lehiatzen ari nintzen, beraz, sorpresa eta posa biak nahastu zitzaizkidan berria eman zidatenean. 10 urteko lana, 10 urteko bizipenak biltzen dira, hor duzun liburu horretan, nolakoa izan da prozesua hain luzea? Bueno, egia esan ez naiz egon 10 urteotan zehar egunero poesia idazten. Hamarkada horretan beste lan batzuk ere argitaratu ditut, novela, Kristalezko begi bat, Ipuin liburua, Ezurren erretura, gazte eta umeentzako hainbat lan ez da, baina poesia beti da izan dezagun fondoko ariketa niretzat, eta orduan liburu honetako lehenengo poema azken agertzen dena, liburuan azken agertzen dena, baina kronologikoki antzinakoena 2011koa da, eta azkena berriz liburu argitaratu aurrekoa, ez da. Poesia niretzat neure burua ezagutzeko tresna bat den ezkero, neure emozioak drenatzeko generoa denezkero, hor daukat beti bidelagun, baina bizitza osoan esango nuke, arkatza manejatzen ikasi nuenetik. Orduan, urte honetan guztietan aukera izan dut, formarekin esperimenttatzeko,
eta batez ere nire poetikan bide berriak ere bilatzeko. Norberen erronketako bat, edo idazleen erronketako bat da bere burua ez errepikatzea. Orduan, hain epezabalean tartea dago, ate berriak irekitzeko ere. Terapeutikoa da zuretzat poesia idaztea? Jakina, nik uste dut edozein idazlerentzat, emozioekin eta gogoetekin lan egiten duen edozein idazlerentzat terapeutikoa dela idaztea, baina ez dugu idazten terapia egiteagatik. Terapia idazteagatik idatziko bagenu, ez genioke agian hainbeste arretarik egingo alde estilistikoari, alde artistikoari. Eta nola jakin duzu liburua amaitutzat eman behar zenuela, 10 urteren ondoren? Esango nuke liburua amaituta dagoela, argitaratuta dagoelako, baina berez liburu bat inoiz ez dago amaituta. Ze sortzaileak bere zatia, komila artean, komatxo artean, amaitutzat ematen badu ere, irakurlearen aldea dator gero, ezta? Eta Gil de Biedmak esaten zuen moduan, poesia ez da testu bat, poesia da irakurlearen eta sortzailearen artean gertatzen den zer hori, fenomeno hori, aurkikuntza hori, galdera hori, ezta? Orduan nik neuk, behin hemen jorratutako bideak jorratzen hasita, atal bakoitzarekin jarrain ezakeen, baina epe bat ipini behar zen liburu argitaratzeko, eta 10 urteia nahikoa. Tituluak berak badu beran barne bilduta galdera bat. Zer aurkituko dugu poesia liburu honetan? Poesia liburu honetan nik uste dut aniztasun handia dagoela bai formaren eta bai tematikaren aldetik. Nolabait laburbiltzeko edo hasieran topatuko dugu poema bat metodoa izenekoa, ze tituluan galdera bat dago implizitu, ez da nola gorde errautzakolkoan. Hau da, nola kudeatu bizitza, izan garena errautz hori, memoria fragmentatu hori, nola manejatu bizitzan modu egokian egoteko. Orduan hori da abia puntuko galdera, eta gero 6 ataletan saiatu naiz horri erantzuna ematen. Ez dago erantzun jakinik. Bakoitzak bere norbanakatasunetik emandakoa baino. Orduan lehenengo badaukagu memoriaren zati bat, neure haurtzaroaren eta gaur eguneko jakinduriaren artean edo sortzen denalako elkarrizketa bat, ondoren emakumeen katalogo bat, hainbat emakume erreal eta fikziozkoak aukeratu ditut niretzat kezkabidea diren gai batzu plazaratzeko. Badago baita ere atal alegoriko bat, pertsonok geure berreraikuntza prozesuan egin behar izaten ditugun bideei buruzkoa, gure metamorfosi psikologikoari buruzkoa, esan dezagun, badago atal sozial bat ere bai, munduko arazoak edo azaleratu nahi dituena, badago dolu kantu luze bat, gautarra, eta azkenik literaturari buruzko hausnarketa. Beraz, zein handi batean ere bada memoria liburu bat, ezta? Zu ezagutzeko lehioa. Baita ere nola baita zure pentsamenduak eta zuk ez da nahi duzun hori atea irekitzen dio. Dudari gabe, nire lan guztietan bat etortzen dira, ez dut esango haur eta gazte literaturakoetan, baina helduentzat idatzetako liburuetan beti etortzen dira bat ni poetikoa edo ni literarioa, ni biografikoarekin, ez da? Orduan, hemen badago nire iraganaren parte handi bat, baina belaunaldi jakin bateko emakume eta gizonezko askoren memoria ere bait, ezta? Ze agertzen dira heziketari buruzko kontuak, agertzen dira erreferentzia eta ereduei buruzko kontuak, agertzen dira gaur egun garenetik atzera begiratzean landu ditugun ikaskuntzak edo moralejak nola baita esateko. Orduan, memoria individuala da, baina ni hau zubi bat da gu kolektibo batekin uztartzeko. Hainbat gai, aipatu dituzu, ez da, desira, eriotza, nostalgia baita ere, denboraren joanari buruz ere hitz egiten duzu. Azken finean, bizitzaren mugina bera barne biltzen duzu poesia liburu honetan. Bai, zertaz hitz egingo dugu bestela. Niri poesiak beti lagundu dit neure barruko apalak ordenatuago izaten. Zenbait arazoren aurrean ze jarrera dudan zehazten.
lagundu dit emakume gisa gorputz subjektu baten jabe naizela berresten. Lagundu dit esperientzia domestikoa eta sorkuntzaren aldiberekotasuna aldarrikatzen. Orduan, bizitzaren muina diren parte horiek, hementxe, badaude beste batzuen artean. Derrigorrez egon behar nahi baldin baduzu, zintzoa izatea ematen ari zarena, konpartitu nahi duzuna. Eta bestelako sederik baduzu idazterakoan, ez dakit mezu jakin batzuk heltzera, edota hausnarketarako bidea zabaltzea? Bueno, behin entzunion Rosa Monterori berak ez duela idazten ezer irakasteko, baizik eta berak ikasteko. Eta erabat ados nago, bai estapen horrekin, idazten hasten nahi zenean ez dut oso ondo jakiten zer idatziko dudan. Badakit zirrara batek, edo telebistan ikusitako albiste batek, edo nire lagunen bati gertatutako jasoeraren batek edo bultzatzen nautela, baina oso ondo jakin gabe nora helduko naizen. Eta idazkuntza prozesua bera, guztiz metamorfikoa bada ere, horrexek laguntzen dit benetan argitzen zer adierazi nahi nuen edo zer adierazi nahi dudan. Orduan, a priori ez dago, prozesuak berak ematen dit. Eta nolakoa da prozesu hori, ideia bat duzunetik, gero paperean islatzen duzunen arte, gero ere berri datzi, ez dakit ezen baterainoko berri dazketa hori, ez da? Bai. Luzea da. Luzea eta batzuetan labirintikoa. Askotan ni neu galtzen naiz, lehen esan dizut, ez da, liburu hau, ez bagenu jarri izan argitaratze data, agian oraindik ere egongo nintzateke garbitzen. Ume txikiekin eskoletan eta eskola saioak eta egiten ditugunean, bete izaten diet idaztea dela, beraiek plastilina lantzen dutenearen antzeko ariketa bat, ez da? Hartzen duzu plastilina mordoa, hortik egingo duzu, nahi duzun irudia, etxea edo zuhaitza edo animalia, baina gero hori, hor dagoen masa hori, garbitu leundu egin behar da, osagarriak bini behar zaizkio sotzekin edo harritxoekin. Orduan, benetako harmonia lortu arte, ideiaren eta adieraziaren artean, nik neuk buelta asko eta asko ematen dizkiot testuari. Forma, estilo, aniztasunari buruz aritu zara, eta hizkuntzari dagokionean ere garrantzi berezia jarri diozu, ez da? Zu euskal filologoa zaren enean, hor ere apustua egin duzu hizkuntzaren aldetik. Bai, bueno, askotan esaten didate oso zail idazten dudala. Nire liburak irakurtzeko esku batean hiztegia berdela, bestean Wikipedia. Eta, bueno, egia esan, ez zait iruditzen kritika. Gehiago iruditzen zait literatur hizkuntzaren estimazioa. Uste dut gure ardura dela, idazleon ardura dela, hizkuntzaren funtzio estetikoa betetzea. Gauza bat da, euskera gure eguneroko harremanetan erabiltzea funtzio komunikatibo bat zertzeko, gauzatzeko, baina literatura zari garenean hizkuntza pixka bat goratu behar da eguneroko mailatik, hain zuzen ere literaturak berez duen funtzio poetikoa, ez du esan nahi zehazki poesiarekin lotua, baina bai sormenarekin lotua, horixe materializatzeko behar dugu, ez da aberastasun bat, behar dugu prosodia bat, behar dugu kadentzia bat, orduan niretzat hizkuntzaren distira, hizkuntzaren ñabardurak, hizkuntzaren gozotasuna, hori guzti hori aberastasuna da eta alegintzen naiz, alik eta modurik gardenenean islatzen, naiz eta batzuetan oso gardena izan ez. Hala ere, funtzio estetiko hori indartzen da batez ere poesiarekin, ez? Literaturarekin baino, poesiak agian badu horretarako tarte handiagoa. Bueno, nik, bai, ze poesia hain zuzen da hizkuntzaren baliabide gutxienekin alik eta gehien esatea. Orduan alde horretatik purutasuna edo garbitasunak muturrekoak
izan behar dute, nire ustez. Berba bakoitzak bere tokia izan behar du eta esaldi bakoitzak bere tokia. Halan da guztiz, nik narratiba idazten dudanean ere, poesia idazten dudaneko jarrea berbera daukate. Garrantzi berbera ematen diot hitz bakoitzari, esaldi bakoitzari, paragrafo bakoitzari eta atal bakoitzari. Igual, gailendu egiten zait nire poeta alderdia, eta horregatik baita ere nire narrazio lanetan hor puri-purian egoten dira ukitu poetikoak ere, ez da. Lehen esan duzu, esan dizutela behin baino gehiagotan ez direla oso errazak ulertzeko egiten dituzun liburuak edo poesiak. Hala ere, hori ere bada bide bat, ez? Mundu frenetiko honetan gelditzeko, bakoitza bere buruarekin egoteko eta ulertzen saiatzeko, ez? Gelditzera, gonbidatzen gaitu nolabait. Poesiak ez du mundua aldatuko. Guk ezin dugu ezer egin errealitate handien makromundu honetan gertatzen diren basatikerien aurka. Baina poetak eta irakurleak bat egiten badute hizkuntza idatzeren bitartez, bai izan dezakegu nolabaiteko eragina gurekin elkartu den o gurekin topatu den gizabanako horrekin. Eta gizabanako horrek irekita egon behar du gure ahotsa entzuteko eta irekita egoteko isiltasuna behar du. Eta isiltasunak eskatzen du geldiunea eta patxada. Berdin zait, liburu honetako 80 poemetatik 10 irakurrita ere, baten batek nirekin topaldi hori egiten badu, horrekin sarituta. Kurioso da, ez? Zer nolako sinergiak lortzen diren irakurketaren bitartez idazlearen eta irakurlearen artean. Bai, hori zoragarria da, Hori zoragarria da, ze zentzua ikusten diozu, zure norberan aleginari zentzua ikusten zaio. Eta sekulako betetasuna eragiten digu jakiteak, aman komunak diren bizipenei hitzak jartzeko hori. Ariketa horretan asmatu dugula edo erdi asmatzen dugula. Aipatu duzu poesia soilik ez, baita ere idazten dituzu aurrentzako liburuak, aurrentzako literaturak eta baita ere helduentzako narrazioak. Guztien artean uztartzen dituzu estiloak eta hizkuntza aipatu duzun bezala, baina ez dakite, non sentitzen zara erosoago? Nik denak behar ditut. Hori da, sormenak ez dauka errail bakarrik ez da. Eman dezagun sormena autopista bat dela, ez dut esango autopista, sormenaren zorua ez dago asfaltatuta. Norberak ireki behar du, urratu egin behar duzu, batzuetan matxet eta guzti, bidea zabaldu, ez dakizulako oso ondonora zoazen, ez da. Baina autopista edo errepide horretan errail asko daude eta sormena ibiltzen da batetik bestera saltoka. Beti ez daukazu antena jarrita poesia harako edo aur literaturarako. Jateko orduan ere apetitoa berdintzua ez den moduan. Arrautza frigituak gustora jan arren, egunero ezingo zenituzke arrautza frigitua jan, edo egunero ezingo zenuke menestra jan. Orduan, sormena ere elikagaia den ezkero, norberaren buruarentzat, lehenik eta behin, hor anistasun hori guztiz beharrezkoa da, denetan aurrera egiteko, ez bakarrik genero jakin batean. Horregaitik poesia idazten duzu neinean, baita ere bestelako liburuak idazten ari zara, era berean, ez da? Adibidez pandemian zehar, poema liburua idazten ari zinenean, baita ere itsasoaren atea gaztentzako novela idatzi duzu, gustora ere gelditu zara liburu horekin, ez denolako harrera izaten ari du. Beitu liburu berezia da niretzat, batetik konfinamentu sasoi gogorrenean idatzi nuelako, gure ingurua, mundua oro har ilunduta zegoen eta zatartuta. Eta liburu hori aitzakia izan zen ihesbide bat topatzeko. Fantasia eta errealitatea nahazten direlako. Emakume, heroi, ausart batzuen bitartez, ezta? Ariketa hori izan da
gazte literatura edo izan zen, pasan urteko udaberrian idatzi nuelako izan zen, gazte liburuetara bueltatzeko urratz bat. Ja aspaldian nenbilelako gogoz esparru horretara murgiltzeko orduan, harrera ona, oraingoz, liburuek gure sisteman behar izaten dute denbora bat umotzeko. Argitaratzen den urtea ez da izaten usta urterik onena liburuentzat. Eman inbertzaie urte bete edo urte terdi edo urte biko tartea benetan zer usten ari den edo zer emaitza jasotzen ari den neurtzeko. Hildo horretan, nola ikusten duzu hezkuntzaren arloa literatura sustatzeko? Bueno, hezkuntzaren arloan bagabiltza hainbat idazle, hezkuntza sailak eta euskal idazleen elkarteak itun bat daukate, orain dela urte asko, eta itun horri esker idazle zenbait joaten gara gure liburuak irakurri dituzten eskoletara, ikastaldeetara. Ekintza laburra izaten da ordubeteko topaldiak direlako, baina uste dut guztiz beharrezkoak, alde batetik, gure irakurleak kontura daitezen zenbat jakingarri dauden liburuaren inguruan, baina liburuan bertan islatu ezin izan direnak. Bai? Hori alde batetik. Eta orduan, hezkuntza edo hezkuntza arloan dabiltzan irakasleen konplizitatea eta aurrelana guztiz beharrezkoa guretzat. Guk hor oso lan mugatu egin dezakegu, baina beraien arrimu pedagogikoarekin euskal literaturaren arnasa auspotu egin dezakegu. Bestela oso panorama eskasa daukagu, ikusirik zenbat argitaratzen den hizkuntza handietan eta nola gera daitezken gure liburuak galduta, liburu dendetako apaletan, ez da? Izan ere, batalde edo tailer horiek sustatu dezakete ez bakarrik irakurketa bultzatzea, baizik eta idazketarako gorrina ere, ez da? Bai, beti egoten da umeren bat, esaten duena, ni ere idazlea naiz, edo idazlea izan nahi dut, ez da? Zea holku emango zenidake. Eta oso polita da hori ikustea, eta orduan irakaslei esaten diet. Hartu kontuan, zer esan duen, ez dakigu nora helduko den egunen batean, ez da? Nik txikitan, banekien, idaztea gustatzen zitzaidala, neure baitara biltzeko modua zela, inoiz pentsatu gabe egunen batean idazle profesionala izango nintzenik. Orduan, hor dagoen, ume batzuek horri izaten duten muellea, malguki hori, agian baliabide egokiak izan eskero helburu batera zuzenduko dituena, hori kontuan hartu beharrekoa da. Eta orokorrean euskararen osasuna nola ikusten duzu literatura arloan? Nik uste dut euskal literaturaren maila edozein literaturarekin homologatzeko moduko maila dela. Oso ahots sakonak daude, ahots oso helduak, bai narratiban eta bai poesian, batzuetan liluratuta geratzen naiz eskuetara iristen zaizkidan gazte jentearen obra berriekin, eta garbi dago, mendetan zehar izan ez dugun aurrerapidea, azken 50 urteetatik hona egiten ari garela, ez da? Ez bakarrik sorkuntzari berari dagokionez, baizik eta testuetatik isurtzen den ideiak, ideologia eta mentalitatea. Niri dagokionez ere. Jarrai dezagun euskarazko literatura sustatzen eta bultzatzen Miren Agur Meabe, idazlea, plazer bat izan da gurean izatea, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, eskerrik asko. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Alaitz Argandoña eta Fermi Rubiralta, orain arte. Euskal Herriko neska gazteak 5 urte daramatza herri ezberdinetako talde feministen sarea ehuntzen. Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako neska gazteek 11 behar, zapalkuntza eta kezkak bultzatuta sortu zuten sarea. Horrela mugimenduko kideek azaldu dutenez, neska gazteen borroka kolektiboki garatzea eta elkarlanean aritzea funtsezkoa da. Euskal Herriko neska gazte mugimendua sortu zen, neska gazteen egungo egoera zehatza
irudikatzeko premiarekin. Gainera gure borroka kolektiboki garatu behar duen borroka bezala ikusten dugu. Eta horregatik ikusten dugu sare hau, tresna bezala elkarlanean aritzeko eta saretzeko. Euskal Herriko neskek osatzen dute mugimendua eta herri bakoitzak erronka, dinamika eta arazo ezberdinak izan arren, talde feministek helburu komunak dituzte. Hau da, neska gazteak subjektu politiko bezala ezaugarritzea eta neskek dituzten zapalkuntzak main gaineratzea. Neska gazteen arteko harremanak sendotu dituzte hainbat egitasmori bide emanez. Gazte udaleku feministak batera ekingo diogu, egin dezagun topa eta beste dinamika batzuk aurrera eraman dituzte. Hala, mugimenduko kideek adierazi dute duela 5 urte mugarri bat egon zela eta orain beste bat egongo dela. 5 urte hauetako ibilbidea mugimendu feministaren barruan beste zertutzoa da. Azken finean, duela 5 urte egon zen mugarri bat eta orain beste bat egongo da, baina prozesu baten partea guzti. Hurrengo asteburuan urriaren 9 eta 10 batera jotzea egingo duten. Mugimenduan gaude lurrikara gara lelopean. Mugimenduko kideek nabarmendu dutenez, topaketetan Euskal Herriko osoko ezberdineko neska gazteen iritziak eta borroka erak komunean jarriko dituzte. Bertan egingo duguna da olako hitzaldiak eta tailerrak. Elkarren iritziak eta borrokatzeko moduak komunean jartzeko eta elkarrengandik ikasteko eta kontzerturen bat ere giroa alaitzeko eta horrela borrokatzeak beti ematen duelako indarra. Pandemiak herri mugimenduak kolpatu ditu, dispertsio soziala normalizatu da. Horregatik, mugimenduko kideek aitortu dute antolatzea eta jarduera politikoak burutzea oso zaila izan dela. Baina mugimenduko kideen iritziz elkargunea aukera paregabea izango da talde feministen sarea ehuntzen jarraitzeko. Guk ikusten dugu krisi momentu hau, aukeraz beteriko momentua bezala. Eta, jendea gogotz ikusten dugu, uste dugu elkargune oso polit bat izango dela. Eta, aukera paregabea izango da, gure sarea ehuntzen jarraitzea. Elizondon Nafarroan parte hartzeko, saretzeko, formatzeko eta antolatzeko gunea erekiko du Euskal Herriko neska gazteak mugimenduak. Indartzu daude, baina batera jotzetik inoiz baino indartsuago aterako dira. Kaixo, Afrika bibat naz eta emakumeak bere azkenengo kantaren bideoklipa presentatzen anarroi. Disfrutatu. Horrela jazten banaz, nere txat egiten dut, nazuretzako, zuk pentsaten dozu moduan. Emakumea naiz da libre bizi nahi dut, nahi dutena egiteko eta izateko. Oztopoak bidean, itxaropena gotzen, beldurra gorputzian, sentitzen dutena ezatera. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotu eskubiderik emoten. We gotta change the world. I'm afraid things will remain the same.
Egunero Legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira Laitzar Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Fermi Rubiralta, eguerdion. Eguerdion. Ongi etorriak, asteburura begira jarriko gara, izan ere hainbat edabideetan daude, kale edanari lotutako berriak berriro ere, eta horri nola aurre egin, behintzat Eusko Jaurlaritzak dio kalean edateagatik dekretu bat aurkeztuko duela, non gazte batzuei, adintarte batzuen gazteei, bortxasko lanak edo lan komunitarioak egin dezaketenak. Ez dakite horri buruz irakurtzeko astirik izan duzue, baina horrela esan da, zer iruditzen zaizue neurri hori? Lehenengo eta behin nik esango nuke, nire garaian zirela litroak eta beti existitu dira, beti existituko dira. Gero batzutan igual gazteari pasakite fokoa ipintzen dugu, ez? Nik uste dut orain hain arrakastatsua da edo hain beste agertzen da telebistan, alde batetik irudi txarra ematen duelako, nik uste dut aurreko eguneko aburturen adierazpenak entzuterakoan eksan nuen, inoiz ez da egon nolako buma edo, eta nik uste dut orain daudela ateratzen, alde batetik hori, Bilboren irudia ez datorkiola ondo, ez? Gero, nik bai ikusten dut beste aldea, ez? Auzo elkarteen, hori, gure ikuspuntutik, ikusten dugu oso garrantzitsua dela auzokideen deskantzua, eta nik uste dut deskantzo hori babesteko ez da gauza bakarra hori boteioa amaitu behar dela edo amaitu edo kudeatu edo analakoa, baizik eta bai hostelaritzan gauza bera gertatzen da, ez? Ordeko goizkotekak eta ondoan bizi direnak, pairatzen dituzte gauza berdinak, ez? Dinot ondorio berdinak, eta inork ez da ateratzen esanez, itxi behar direla edo analakoa, ez? Eta bero legea dela eta edo araudei berria dela eta ez dakit nik hori legala den, ez? Zuke murrizten duzu eta, hemengoa baldin bazara eta adine honetakoa baldin bazara, orduan lege hau zuretzat, bereziki, ez? Markatzen du sektore bat. Kanpotarra baldin bazara, ez? Esan dute turistentzako ez dagoela, edo 25 urtetik korakoa baldin bazara, zuk egin alduz nahi duzuna, ez? Izuna jarriko dizugu, gupidarik gabe, ez da? Aburtok esaten zuen bezalazte. Fermin, zuri zer iruditzen zaizu neurri hauek? Nik buruari egiten diodan lehenengo galdera da, zein da arazoa? Zein da benetako arazoa auzi honetan? Molestatzen dutela gazteek, apurtzen dituztela mobiliarioa, edo eta izan beharko dana gure kaleak asteburuetan bihurtzen direla mozkortoki nazionalak, eta guri horretan gure aurrean gertatzen ez badira eta zaratatxoak ez badira ez da ezer gertatzen. Guk sortzen badugu gizarte bat alkoholarengan disfrutatzeko eraikia, horrek ez dauka inolako arazorik. Guk nagusiok egiten dugu bardin, horrela izan gara ezituak. Baina gazteek egiten dutenez, eta egiten dutenez taldeka edo multzoka, orduan bai arazoa sortzen da. Zein da, lehenengoz definitu behar da, zein da arazo nagusia. Alkohola edatea, ala zaratatsuak izaten direla, eta askotan egia da ekintza bandalikoak egiten dituztela, jakina, areagotuta alkoholarekin. Zuk aipatu duzuna, azken finean Ledesma eta olako lekuetan, holan dauz, baina jende nagusia denez, eta kontsumitzen baldin badute hosteleritzan, ez dago arazorik, baina nik uste dut gero ondoriak, bai dinote zaborra dela eta edo zarata dela eta antzekoak dira, baina bai gaztek egiten baldin badute merkeago edo dana alakoa eta haiek antolatuta, nik horbe bai puntu hori ikusten dut, ze haiek antolatzen dute beraien aizialdia, eta ez dago kontrolpean ostalaritzan edo beste era batean. Nik uste dut bai hori mai gainean ipini beharko genuke. Absurdora eraman da, sor daitezke bonoak, orain laguntzeko hosteleria, eta gazte guzti horiek sartu, nagusiek normalean erabiltzen dituzten zera lokaletan, orduan akabo arazoa, ez da? Egia da fokoa jartzen ari dela kale edanean, edate horretan, baina gero tabernetan eta egiten dugu
dugun kulturan horretara bultzatzen gaituela, ezta? Norbait ezagutzen duzunean, norbaitekin geratzen zarenean, zer egiten dugu normalean, ezta? Horrekin hori da arazoaren erpinetako bat, baina hor jarri da fokoa, egia da. Bai, gainera, bi aipamen gehiago, bat, atera zen abortu nik uste dute epe bai esanez itxiko dutela parkea edo analako, espazio publiko gutxi baldin badaukago eta gaina izten baldin badute, akabo. Leku askotan gertatu da, dinot eskolako patioak, normalean ordutegitik kanpo izten dira, arangoitikoa zen bakarra irekita mantentzen zana, eta ara joaten ginen guztiok, esan nahi dut bai adin ezberdinetako pertsonak, ara, hori elkarrakukune bat bihurtu zen, eta orain ditugun parkeak azten baldin badira izten, non geldituko gara, zer nahi dute, edo zer nahi dugu gazteria joatean lonjetara, eta hor leku itxi batean, eskutatu batean, bere aizealdia egitea, niri oso arriskutsua ikusten dut. Eta gero batzutan nik uste dut hori esaten dugunean alternatibak behar ditugula, edo gazteria alternatiba behar duela, batzutan alternatibak ez dira realistak. Baina montatu dugu tailer bat makrame egiteko, klaro. Askotan esaten duguna, gure kultura edo aizialdia edarekin lotuta baldin dago, eta gero alternatibak bilatzerakoan, solako gauzak proposatzen baldin badira, ez goaz ondo, eta nik uste dut irten bidea beti etorriko dela, adostasun batera heltzen baldin bagara, neurriak proposatzen baldin badira, guztiok adostutakoak izan beharko dira, igual instituzioek, eta gizarteak, eta gizartearen barruan gazteria baita, hitza emon, eta haiek proposatzeko, eta haiek bere bai parte hartzeko olako neurriak hartzean. Uste duzue, hilabeteetan zehar ikusi ditugun irudi hauek eta behin eta berriro mezu hauek gazteria kriminalizatzen jarraitzeko helburua dutela? Esango zenukete, edo pandemiaren testu inguru honetan, pandemia atzean uzten ari garena, behin eta berriro errepikatzen ari den. Erabili izan da, pandemia edo hori krisialdia edo osasun krisialdia edo dana delakoa, hainbat gauzak, ez dakite, murrizketak egiteko, eta bebai, debekatzeko hainbat gauza, eta nik uste dut hau izango dela parte bat, gazteria normalean kontrolpean ez dagoenez, saiatuko gara kontrolpean eukitzea pandemia dela eta, edo hori esanez, COVID-a edo dana delakoa aitzakia hartzen, nik gogoratzen dut hasieran, orain, ikusten ditugu makroboteioietan, ez dira mantentzen neurriak, baina hasieran nik esaten nuen. Ez dakit nik hori litroak edatera 4 pertsona parke batean, igual da segurago lonja batean egitea baino. Orain daudenak ez, bai ikusten da, hainbat jende elkarrekin ez dakiz, bai, punto bat badagoela hor. Bai, egia da kaleetan ez dela fenomeno berria, urteak daramatza gure artean, eta zarata noski izan daiteke auzokideen arteko gatazka, baita ere lurrean gelditzen den zabor guzti hori, baina enten zenuenaren hildotik, baita ere hausnartzera eramaten gaitu, nola erabiltzen den espazio publikoa, nork erabiltzen duen, eta zertarako ezin den erabili, ezta? Hor ere, hirigintza kontzeptuaren barruan, nola baiteko hausnarketara eramaten gaitu. Baina, kurios esan da, pandemia honek besteak ekarri duen fenomeno bat izan da, zelan privatizatu egin dira, hainbat eta hainbat, espazio publikoa, terrazak jartzeko, alkola konsumitzeko beste gauzen artean, baina bereziki alkola. Eta denon espazio publikoa privatizatu egin da. Aitzaki batekin edo bestearekin, azken finean, aitzakiak baino ez dira. Horren aurrean, zemotatako zilegitasuna izan dezake aburto berak. Bere helburua eta dena ikusi dugu pandemiaren ematen zuen arazo nagusia hosteleria izan denean. Eta azken finean, lehen esan dudan bezala, gure gizarte neurri handi batean, alkoholaren konsumitzeko zera horretan dagoela kokatuta. Egin dezagun foro bat benetan aztertzeko benetako arazoak. Eta egia da, arazo bat da, molestatzea lo egin nahi dutenak edo beste gauza bat egin dutenak. Egia da, vandalismoa ere arazo bat da. Baina horren gainetik nik uste dut alkoholismoa da benetako arazo sakonena.
gauza honetan. Zuk aipatutakoa, hori hirigintza dagokionez, askotan aztertu dugu bakoitzak bere auzoean, ez? Zenolako hirigintza daukagun, ez? Badauz banku batzuk, orain dela gutxi montatutakoak daudela paralelo, ezin duzula ondokoarekin berba egin. Ipintzerakoan hori autobus geltoki berria, hor, ezin da jesarri, ezak zen bat, inor ezin da hor lorik egin. Nik uste dut puntu beltza egiten dutela, ze hori publizitatea ipintzeko zerak, ez dizu guzten ondoan dagoena edo ikusteko. Orduan nik uste dute hor, buelta bat eman beharko diogu. Bai hirigintzari, bai ereduari, zuk esan duzuna, aizialdi ereduari, nik uste dut oso garrantzitsua dela. Besteak beraiek parte hartzen ez badute, akabo, ez dauka inolako zentzurik. Ze beraiek dira benetan, ez dakit arazoaren parte, baina arazoa konpentzeko protagonistarik importanteena, seguru. Eta ez gaude hitz egiten hori oso txikienak diren pertsonekin edo burua galdu dutenekin, eta barra guztek badute aukera, iritzia hori konpontzeko edo gutxienez beraien argudioak eta beraien interesak mahai gainean jartzeko. Nik uste dut hori dela pausoa hori bizikidetza on bat lortzeko eta horretarako inbertitu egin beharko da. Eta nik, zuk esan duzuna, nik bai, gai honetaz igual ez, baina nik bai emango nioke aukera umeei zeo zer esateko aportatzeko ez gai honetaz, baina nik uste dute jende guztia dekogu zerbait aportatzeko, egiten baldin badugu era pedagogiko batean, eta dinot, ez da gauza bera pertsonaldu bati galdetzea edo ume bati, baina nik uste dut haiek bebai parte hartu aldutela olako, ez dakit zen mai inguruan edo dana alako. Egia da oso gutxitan ematen zaiela ahotsa nerabei, baina umei are gutxiago, ezta? Eta kontuan hartzekoak seguru asko izango dituztela ezateko. Beste gai bati helduko diogu, nahiko kezkagarria baita ere, horixe da nola garestitzen ari den gehiago eta gehiago bizitza orokorrean, ezta? Ikusten ari gara, elektrizitatea alde batetik, gas alde batetik, gasolina baita ere. Eta horrek noski islada zuzena du, adibidez elikagaietan edo lehentasunezkoak diren produktuetan. Gu horretaz mobilizazioak deitu dugu, astelehenean daukagu prentza horrekoa goizeko 10:00 Euskadi plazan, eta ostegunean arratsaldeko 7:00 deituko dugu manifestazioa. Azken finean nik uste dute salatu behar dugula gertatzen ari dena. Azken finean prekarietatean bizi gara, badago horre pobrezia energetikoa, eta betikoa, eragina gehien daukan pertsonetan pentsatu behar dugu, bai emakumeak, bai nerabeak eta dana dalakoa, migranteak ere, eta nik uste dute horrela jarraitzen baldin badugu, arazoak sortuko dira, eta normal. Zer gertatzen ari da? Kezka sortzen ari du batez ere, energiaren prezioaren gorakada horrek? Neoliberismo hitza ematen du denetarako dela kausa, baina egia da. Neoliberismoaren ondorio zuzena da, badana esku pribatuetan uzten baditugu, hau da honek ekar dezaken ondorio bat, beraiek markatzen dituzte gure prezioak eta baita gure beharrak ere. Gero beste alde batetik egia da, kontu energetiko honetan Euskal Herria guztiz dependientea dela, eta guztiz independientea dela arazo berdinagatik. Beti pentsatzen dugu hau konpontzeko zeintzuk dira batzuren interesak eta ez guztien interesak. Eta badakigu, badaude gaur egun energia mota batzuk, guretzat izan daitezke askoz hurbilagoak, askoz garbiagoak eta askoz merkeagoak ere. Eta orain arte, eta ez da zera joan behar 19. mendera, baina orain arte, hainbat eta hainbat enpresa, sektore honetako enpresak, publikoak izan direla, eta beraz, gutxienez muga batzuk izan dituzte prezioak markatzerakoan. Baina, adibidez, Iberdrolak ustu baldin badezake urtegi bat Zamoran, area handitzeko bere etekinak, zer egin dezakegu beste okorren aurrean. Gainera, aipatu duzu neoliberalismo, baina gu eskolan ikasi genuen izan zen eskaera eta eskaina eta ez. Gaur oligopolioek hori bulegoetan markatzen dituzte prezioak, eta hor dago nik uste dut arazoa, ez? Eta hori mugak ipintzerakoak edo gobernuek aipatutako neurriak plazaratzerakoan
mehatxatzen hasi direla, ez? Eta orain dela gutxi hori Iberdrolak esan du, hori ez duela gehiago inbertituko, bai. Eta hori bai kezkagarria da, eta gainera hori beraien boterea plazaratzen dute, eta jendea, ez dakit zelan unartuko dugun olako jarrera. Beste mehatxu bat bezala ulertu daiteke, ez da? Bai. Azken finean Madrilgo gobernuak hartutako neurri horien aurrean, esan du, ez ditugu finantzatauko energia berriztagarriak. Eta listo, eta hor, bai, hemen hor dago bat, nik uste dut mus partida batean gaudela, eta galduko dugunok izango gara gizarteok. Azken finean, inork ez dago pentsatzen gugan, ez? Eta nik uste dut oso gogorra dela. Pero batzutan hitz egiten da hori tarifa edo bono, gizarte bonoaz eta gizarte bono bat lortzeko lehenengo burokrazia itzela behar duzu eta, klar, bete behar dituzu hainbat irizpide eta jende guztiak ez ditu beteko, ez? Uste dut kezkagarria da eta gainera arege, eta ez da konponduko egun batetik bestera. Eta etikoa da, horrelako enpresek ataratzen dituzten etekinak, pertsona asko eta asko pobrezia itzelean bizitzen diren bitartean, hori etikoa da, ze etika erabiltzen da gauza askotarako. Soilik, albo geratzen dira, interatzen ez diren, beste etika bat. Eta ja ez dugu esaten etekinak murriztea edo, etekinak kentzea edo kapitalismoarekin bukatzea. Agian hori izango litzateke benetan arrazoi edo atera bide bakarra, baina horretan ere gutxienez etika minimo bat, ez dakit. Gainera, hori beste lekuetan gertatzen ari dena, hori igual gasoilearen igoerarekin batera, arazoak sortzen dira, eta orduan janaria ere, presioen igoera dago, eta hemen antzeko parezido. Bai, abeltzainak adibidez, kesu dira, argindarraren prezioaren eta gasolinaren prezioaren gorakada dela, eta esnearen prezioa nahita ez igo beharko dela, bestela beraiek galduko dutela. Gurpil bat da, eta azkenean herritarrak dira galtzen dutena. Baina elektrika tresnak eta kontrolatzen dituztenak are hobeto, ze horrela horiek ere, hau da, beste sektoreak ere kontrolatzen dituztenak, horretan ere kontrola hartuko dezakete errezago, esan nahi dut badana da arazo antzekoa. Eta zin puntura arte luzatu daitekeen krisi hau, edo zin puntura arte heldu daitekeen, ezta? Ikusi ditugu aste honetan zehar, erresuma batuko kasua, kasu paradigmatikoa da, Brexita tarteko, baina ikusi dugu nola gasolina ez den heltzen gasolindegietara, eta nola herritarrak joan diren arrapaladan haren bila, eta beraz, eskentzat askariaren arteko horren ondorioz, prezioak berriro igotzeko aprobetxatu duten, eta zenolako ezin egonean dauden herritarrak, ez? Berak esan duena, okurpil bata eta alarma bat sortzen baldin baduzu, hemen gertatu zen, pandemiaren hasieran jendeak joaten zen hori paperaren bila, eta ez dakizen bat produktuen bila, eta horrek egiten duena da presioen igoera, eta hori, eta jarraitzen dugu horrela. Nik uste dute jolasten ari dela gauza oso garrantzituetaz, eta familiak ez dakin non geldituko diren, eta zenolako babes aukiko dugun, aurre egiteko honi, baina hor, suposatzen da, horretarako daudela instituzioak, eta nik ez ditudana ikusten da, haiek mugimendu, neurri batzuk ipini dituztera, baina ez dira nahikoa. Mugimendu gehiago egon beharko dira. Argi gelditzen ari dena da, nork duen benetako boterea, ez? Azken finean gobernuen aurrean, oligopolio hauek markatzen ari dira neurriak eta jokoaren... Oso azkar gogoratzen da hori ate giratorioen kontua, esan nahi dut. Azken finean, oso konfiantza gutxi izan dezake esaten den bezala klase politikoengan, horrelako jarrerak azaltzen direnean, esan nahi dut. Gero gertatzen badira ezustekoak, altzamenduak eta erreboltak, kexatuko gara, apurtzen badituzte hori mobiliario urbanoa eta horrelako gauzak. Edo jendea hasteko alkola bila joaten dalako, adibidez gazteek beste irten bederik ez daukatelako edo ikusten ez dutelako inolako edo etorkizun oso itzia eta oso iluna, ezta? Baina, bueno. Igual ez gara kapasa izan hori amorrua edo kudeatzeko, eta jendea joaten da, ez dak bide errazera, ez? Igo dira hori jolas horiek ez dakite. Amorrua kudeatzeko
asmatu eginda historikoki gauza bat, eta zera da politika egiteko, baina oinarrietan zera politika, hori da benetako politika, baina jendea politikatik gero eta urrunduta dagoenez, eta apropos urruntzen zaio. Ze hori da benetako arma hau guzti hau aldatzeko. Baina, kontraesanak ikusten baldin baditugu egunero, normala da hori mesfidantza bat egotea. Ez da berdina politika instituzionala eta behetik, herritik egin daitekeen politika, ez da? Politika azken finean dena da gure bizitzan, eta egin daitekeen gutxi hori ere, bada bide bat zirrikitu berriak zabaltzeko moduan, ez? Baina egia da, pandemia tarteko, baina azken urteetan ikusten dugula jendea kantzatuta eta itzalita. Ez dela mobilizatzen, ez? Zuk hainbat mobilizazioetara joan zara, nola ikusten duzu jendearen aldartea? Oraindik oso sortzaileak gara orokorrean dinote, gizarteok eta jendea, bai sortzen ari dira hainbat gauza, hainbat mugimendu, ez? Osa, bai etxe bizitzari dagokionez, hor dauz sindikatuak, dinot, elkartasun sareak, nondik atera dira, hori hiritarrok sortutako gauza bat da. Osa, nik uste dut jendea badaukala, ideia berriak honi buelta emateko gertatzen dena da, gero instituzioak eta botere esaten ditugunak, enpresaurioak eta holako gauzak aurrean ipintzen direla, baina nik uste dut jendea badagoela pres, edo jende parte bat badagoela pres honi buelta emateko. Zuk aipatu duzuna ere egia da, nik uste dut jendea bebai oso nekatuta dagoela. Guztiok haude nekatuta, ez? Baina hemendik ateratzeko guztiok apurtxo bat eman beharko dugu eta irten beharko gara kalera, behintzat aldarrikatzeko edo salatzeko bizi edo pairatzen ari da garena, ez? Hori da bide bakarra, elkarrekin bat egiten ez badugu ez dago zer eginik guk daukagun indar bakarra, hori da, parkatu egingo dudan aipamenarekin, baina 2-4 urte beteko dira Katalunian urriaren bata gertatu zela. Eta ez da kasualitatea mugimendu horren kontra sortu zen errepresio bortitza. Beste argudiorik, besterik gertatzen ez dena, botereak beti erabilizan du, geratzen zaion gauza bakarra, eta hau da, violentzia. Eta horregaitik, oin 4 urte, batez ere gogoratu da baldin bada da botereak erabili zuen bortitzkeria, ze hori da benetan. Eta gauza bakarra izutzen duena boterea, hori pertsonen arteko elkartasuna aurrera eramateko. Hori bai da politika egitea. Hori da egin behar dugun politika, azken finean. Bai, baina egia da, esan duzun bezala, ez? Hor badaukagu adibide paradigmatiko bat, Euskal Herrian ere baditugu hainbat adibide, indarkeriaren, bordizkeriaren monopolioa dutenen aldetik nola kudeatzen den, ezta? Bide berri hori. Azken finean hor ere talka egiten du, eta bada erronketako bat, baina aurrera jarraitu beharko dugu ala ere. Nik uste dut jendea badagoela pres, ni igual baikorra naiz, baina behintzat, ez dakite, garai honetan jaso izan ditugun deiak izan dira zerbait egin beharko da, guazen zerbait asmatzera, guazen zerbait egitera, bai osasungintzaren murrizketak direla eta aurreko asteko, sagarduen adierazpenen ondorioz jendea deikan hori kriba telefonikoa dela eta jendea badabilatzetik zeo zer egiteko nahian, eta nik uste dute tresnak behar ditugula hori aurrera eramateko eta ez bakarrik salatzera joateko, baizik eta zerbait sortzeko denon artean. Baina esaten dugunaren arabera hori botereak daukatenek ematen du ez dutela nahi hori gurekin egitea, gurekin dinot, hiritarrokekin egitea, baizik eta bereien artean antolatutako eredu barruan, eta gehien kezkatzen zaiena nire ustez dela hori ereduarekin apurtzea, eta nik uste dut behintzat eredu aldatzen ez badugu, bai hiri eredua, aisialdi eredua, ez gara inora joango. Privilegio hitzak, ez? Entzuten da baina eta berriro, privilegio horiekin amaitzea da agian beldurra ematen duena. Eta guztiei hitza emotea. Gizarte honetan sortzen ari den aspaldiko partean, ari gehiago arrakala handi bat pertsonen artean, esan nahi dut. Aurreko urtetan, hala edo nola, gu hemen nahiko privilegiatuko izan gara, hori sortu egindalako nolabait diferentziak
saiatzen zena edo lortzen zena mugatzen gutxienez. Hori ongizate estatuarekin, Mendebaldeko Europako zenbait tokitan egia da hori gertatu zela, eta hori desegiten ari da. Hemen utziko dugu gaurko solazaldi zinez interesgarria, eskerrik asko Fermin eta eskerrik asko Alaitz gurean izateagatik, eta jarraian intzuliko gara tarte baten ondoren, Carolina Suarez lankidearekin eguneko albiste nagusiekin orain arte. Amu antzeslana bueltan da, oraingo honetan Hego Euskal Herrian hainbat ikuskizun eskainiko ditu irailaren 20an abiatuta. Hiru maitale, baina posiblea da jabetza, ohitura eta hezkuntza alde batera uztea? Nora joan gaitezke maitasunaren izenean? Galderek erantzuna dute Amua ikuskizunean. Urtebete baino gehiago daramazue guri heroi deitzen. Baina gauza bat jakin behar duzue, ez da horrela. Izan ere, askotan behea jotzen dugu, mundu guztiak bezala. Heroiak baino askoz gehiago zarete. Gizakiok gizatasunez jokatzeko boterea dugu. Eskerrik asko Osakidetzako profesionalei. Eskerrik asko gizatasunez jokatzeagatik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi.